Eguerdion, hasiko gara, liburuaren aurkezpena. Euskaraz egingo dugu, orduan nahi baduzue, pinganilloak hartu behar dituzue, orain da momentua. Digo que vamos a hacer la presentación del libro en euskera, o sea que si alguien necesita coger los pinganillos, pues ahora es el momento. Vale. Bueno, eguerdion, suposatzen dut, sarreran zegoen liburua hartu duzuela, eta danok eskuan dugula. Orain, jasangarritasunerako hezkuntza Euskadin liburu honen aurkezpena egingo dugu, eta egileekin gaude. Alde batetik, Asun Fernandez, Bizkaiko ingurugelaren zuzendari ohia, eguerdion, Asun. Eta bestaldetik, Jose Manuel Gutierrez, lankidea, Bizkaiko ingurugelaren aholkularia, eguerdion. Eguerdion. Bueno, nik galdera batzuk ditut, prestatu ditut, baina zuek ere zozer komentatu, galdetu edo zozer esan nahi baduzue aukera duzue horrein. Dana dela, ni hasiko naiz. Orduan, lehenengo galdera da zergatik liburu. Hasiera laburra, ez da? Zuek etxeren behar. Pentsatzen nuen diskurtso bat. Aurkeztu duen. Bueno, kaixo, eguerdion guztioi, eta eskerrik asko duen egoteagatik. Begira, 2013ko maiatzean nik jubilan nintzen, ingurugelan 21 urte egin da gero. Baina sartu nintzanean, ingurugela bazeraman 3 urte martxan. Orduan, 2013an nik jubilatu, baina 2014an egiten zuen ingurugelak 25 urte urrena. Eta, maietzan jubilatu, eta maietza ekaina bota nuen, palateriak ustutzen, eta kajoiak, eta paperak ordenatzen, eta, han agertu ziren. Txosten, folieto, ormairudi, ikerketa, da, horrelanak bilatzen, zentzut bota, zentzut gorde, erabaki horietan emilela, pentsa nuen bere jaso behar nituela. Idatziz jaso behar nituela egindako hainbat gauza, Eta ni papera baina nahiko desordenatua nahi zenez, Jose Manuri eskatu nion, azkeneko 10 urteko memoria ordenatua zeukan bere ordenagailuan oso ondo jasota, eta ia lagunduko zidan, pizkat memoria historiko hori egiten, eta, ala ekin genion, ez? Orduan bi koinzidentzia alde batekin, ere jubilazioa eta hori, ingurugelaren 25. urte muga, eta alan izan zen, 2014ko azaroan kursalen Donostian egin zen 25 urteko jaialdi hori, edo ospakizun hori, eta han banatu zen liburu hau pendrive batean, eta gaur liburu moduan, eta zeuek esango duzue, baliagarria den bilduma lan hori, ikasturte amaiera hartan, 2013ko ikasturte amaiera hartan egin gendu bilduma lan hori, ez, nire arrazoiak horiek, Jose Manurerak besteak. Asunen proposamena, nire ustez, niretzako garaiz, bere garaian etorri zen, ezta? Justo momentu hartan, egina zeuden Tbilisi gehi 30, Tbilisi gehi 35, gailurrak, ebaluazioa egiteko horren beste urte pasata gero, ingurumen hezkuntzarekin zer gertatu izana, gero Rio gehi, justu pasata, eta hamarkadaren bukaeran geunden, eta bebai hasi ziren ebaluazioak eta orduan. Niretzako oso momentua proposa zen, ipintzeko Euskadiko aletxoa ere bai, ezta? Euskaditik zer aporta gendun gai honetaz eta zer aukera genuzkan, ezta? Genuen egin azkenean, balantze moduan, hau bai, hau ondo, ez da txarto, ez da gizer, baizik eta planteatu gendun, azpi tituluan agertzen den moduan, zer da, zein izan da ingurumen hezkuntzaren
ekarpena egin dion jasangarritasunaren kulturari. Nik uste dut hori dela lan hildo nagusia. Bueno, eta horrekin lotuta, liburuan gauza asko agertzen dira, baina zuen ustez zein da importantena, zein da ekarpenik importantena, edo azpimarratzeko dena, edo zelan ikusten duzu? Bueno, niretzat, da bizitza profesionalaren parterik importantena, hogeta bat urte hor botatzea. Eta bai maila profesionalean eta bai maila pertsonalean oso aberatzea izan da, niretako. Orduan, eta gainera da bilduma, han egin agertu ziren hori, hainbat gauzaren bilduma da. Eta nik gara ikusten dut importante. Eta ona, nire bizitzan ona izan dalako, ez? Hor botatako urtiak eta horri eskainitako esfortzua, ez? Baina, niretako importantena izan da, gero holan atzera begiratuz, jendea ezberdinarekin, eta oso interesgarriarekin, egindako elkarlana. Ez bakarrik irakasleekin, guk irakasle izan da, hori nahiko horreza da, baina egin dugu elkarlana, udal, foru, aldundi, gobernuko jendearekin, enpresetako jendearekin, unibertsitateko ikerlariekin, eta, hainbat jende ezberdinarekin. Eta modu, nire ustez, nahiko eraginkor eta positiboan lortu dugu behintzat burutzea proiektuak. Gaur egun ere beste gauzetan nago sartuta, eta pentsatzen dut gauzarik zailena hori dela. Koordinatzea eta elkarlan egitea. Norbera bere ideiak, humilez, ez dakit, plazaratzea, besteenak entzutia, hori pentsatzen dut oso zaila dela. Eta nik uste dut modu, niretako oikor baten, hori lortu dudala. Eta niretako hori da geratzen den gauzarik importantena. Eta, liburuan ezin aipatu izen guztiak, eta horretaz hitz egin gendun gainera, baina ezin aipatu, eta, hemen aprobetzaten dut, hor zaudaten gehienak nirekin egin duzu bere lan, eta eskertzeko, ze izan da oso aberatza lan hori, ez? Eta gero proiektu moduan, nik esango duke, manuk aipatuko dut, eskola agenda horreta, zer da, eragile desberdin biltzen duen proiektua. Eta zailena denez hori, eragile eta jente desberdinekin lan eta proiektu komunak ateratzea, hori da lanetako bere honena, importantena. Bai, lagun batek, Kataluniako lagun batek esaten duen ingurumen hezkuntzako gauzariko berena pertsonak direla, eta nik uste dut lan honekin egia estatu dugula, ez da zuek zarete importanteena. Zuen txanda da, zer. Lehenko zeida oingo inguru belako ibilbidea ikaragarri izan dela, honek urte hauetan pertsonei esker, Jose Manuel izan dugun moduen, eta beraz, eskerrik asko eta txalo beroa lehen bizi. Eta, ondoren, liburuan nolabait atzera begira, ez? Asunek izan dugu, aurrera begira ere eta galdera Jose Manuel zuzenduta, Asuni bebai, gure bazu, arrobiari buruz. Batez ere, Jose Manuel, eta berbetan nabil Zukarretako zure garai hartaz, ez? Askotan Zukarretako zentroa izan da, elikagai inguru beletarako, arrobize, alegia. Zelan ikustezue, lehenengo galdera da, zelan ikustezue arrobia, ia arrobi hori aurrera joango bada edo mantentzen bada edo inguru belak hornitu ingo dira bizerretzi, eta gero bestetik inguru belaren bokazioa, zerbitzua, laguntza, zerbitzu esana, orain apurbet aldatu da, zelan ikustezu ez erronka horiek. Orduan, lehenbizi, ia arrobia asegurata badakagu edo ez, edo zein nikoletziken arrobi hori etorkezunari begira bermatzeko, eta biharrenez, ingurubelaren bokazio anitza gaur egun dana, ia nolabait galdu du bere zeidako hasierako nortasuna edo aberaztu egin da etorkizunari begira. Baina, lehenengoan ikustu dut arrobia ziurtatu dagoela, ezta?
Alde batetik atzo Javier Benaiasek esan zuen oso importantea zela, hor daukagu gazteen artean 10-14 urtetako esperientziak, eta horiek oso ondo mantentzen direla bizitzan zehar, eta orduan horretan lan egiten badugu, itxaropentsu, egon gaitezke, ez dakit arrakasta lortuko dugunik, baina behintzat porrota ez du bermatuko, ezta? Orduan alde batetik Harrobia hor dago, mantenduko da, eta nik uste dute Zukarrieta bezalako proiektuekin, edo Eskolako Agenda 21 proiektuekin, edo Iraez sarearekin, edo estatu mailan dagoen Esenred sareekin, nik uste dut hori bermatuta dagoela. Gero, Harrobia ez bakarrik ikusten gaztei begira, baizik eta olako proiektuetan eta aurrera begira, gizarte eragileak parte hartu behar dute olako proiektu baten, ezta, jasangarritasunaren kulturan, ezta. Administrazioak agian lidergoa izan dezake, baina hor dago beste eragile batzuk, elkarteak, irakasleak, atzo Benaiasek berak aipatzen zuen, zeran galdu zen, hori, 80 hamarkadan hasiera batean, honen atzean zeuden lantalde horiek, horiek berreskuratu egin behar dira, nik uste dut, momentu honetan, gizarte mailan sare kontzeptua gero eta edatuago dagoela, eta orduan, maila eta eremu ezberdinetako jendearekin Harrobia garatuta eta ziurtatu da dagoela. Eta bigarrena, nik uste dut aberastu egiten garela. Lehen zentratuago zen, egian, eremu eta esparru oso konkretuetan, eta orain zabaldu dira esparruak eta dira sinergiak lortzeko ezin hobea. Bai proiektu ezberdinetan eta izaera ezberdinetako proiektuetan parte izatea, edo agertzen diren sare berrietan parte hartzea. Nik uste dute horrela begirako aukera ezin hobea dela holako ikuspegi zabalak izatea. Beste galdera edo komentariorik? Dariek erantzuteko ni baino hobeto egin duzuten baina. Zorionak, erako bideagatik eta degurera hartzen da. Nire, gogoeta edo, inoiz Angelikarekin komentatu dut, ez da? Horrein dela 25 urte, fida, ingurugela, hasi zenean, batez ere lotuta zegoen ingurumenari, ez da? Hezkuntza eta ingurumena zerren arteko lankintzaile esker aurre atera da, eta hemen daude fruituak, ez da? Horrein jasangarritasunaz edo iraunkortasunaz ari gara, kontzeptu zabalagoa da, integratua, eta nik galdetzen diote Angelikari, ez da? Borondate honez, lortzen dugun arlo guztiak txertatzen eta josten joatea, ez da? Ingurumenarekin hasi ginen, beti ekonomia hor dabil, ez da? Gainean, gizarte gaiak, pertsonekin ari gara, beraz, gizarte gaiak ere hor egon behar dira, eta gero, kultura ere ezinbestekoa da, azken batetan gure softwarea kultura da, ez da? Eta natura eta gure inguruan ondare kulturala dago, modu materialen eta immaterialean. Hori guztia txertatzen joatea, zen atzo hau entzun nuen, ez da, iraunkortasuna ingurumena eta gizartea, nik uste dut ez, ez da? Azkenean, arlo guztiak jorratu behar ditugu, azken batetan, bizikidetza okerra badugu gure artean edo herri arteko harremanetan, azkenean horrek kaltea dauke ingurumean. Hori horrela da eta ulertu behar dugu, ez da? Zuen ikuspegitik, ibilbide luzenetan eta torrenean, ikusten duzu bilakaera hori, alduzu azaldu apurtzu bat? Eta egin behar dela, eta batzuk ari gara. Kultura kontzeptu horretan jasangarritasuna sortu behar dela, Jose Neusmendi Legazpin ibilitako zeidakidea, eta ni, oin, Eusko Ikaskuntzarekin horretan gabiltza. Kultura kontzeptuan, ezin dela, kultura zaila begiratzen duzu eta jorratzen ditu kirola, arte ederrak, ikusentzunezkoak, eta hainbat agur jorratzen ditu, eta jasangarritasuna eta ingurumenak ematen diona
pertsona bati kultura moduan, ez da aipatu besta itxen, ez? Horretan gabiltza, hori, netako oso importante. Eta zelan ez, gerra egoera honetan, bizigaren egoera honen aurrian, zelan ez izan, gizarte gaiak izan behar direla ardatz importante bat, jasangarritasuna planeta mailan lortu nahi badugu. Osea, hori, zelan egin hori, zelan landu hori, atea jotzen egitura guztietan. Gizarte gaietaz ere, ekargatzen diren erakunde edo administrazio zailetan, besterik ez dago, ez? Eta, nik uste dut etorkizuneko lana hortikoan behar dela. Politika, lehenengo taldean aztertu duguna da, zelan eragin politiketan, benetan egiten diren politika, ekonomiko politika, gizarte politikan, kultura politikan, politika guztietan, hortan. Batzutan, alabanazak jo, baina ez gaituzte ondo entzuten, edo ez gara ondo iristen, edo prozesuak mantxo doaz. Baina, ezin da desanimatu. Ditu nahi duzu? Polito egin duzuta.